Azaroaren 5ean, bai Euskal Errepublikari. Guk, hemen elkarturiko ezker abertzaleko kideok, dei egiten diogu Euskal Errepublika euskaldun, sozialista eta feminista batekin amesten duen orori, getxon azaroaren 5ean antolatu den herri kontsultan baietzaren alde bozkatzeko. Ezin ageriagoan geratu da Katalunian, Espainiar estatua ataka historikoan dagoela. Todo atado y bien atado utzi zuten 78an, baina korapiloa askatzear dago. Kontua da noren alde askatuko ote den. Epe motz eta ertainean eman litezken gertakizun handien aurrean gaude. Guk nahiko genituzken aldaketa kualitatiboak ez dira berez etorriko, posible egin beharko ditugu. Argi daukagu frankismoaren oinordeko den sistema honetan ez dagoela erdibideko irtenbideetarako aukerarik. Beraz, ekimen politikoa tentu handiz joan beharko dugu zabaltzen, hemen, Euskal Herrian, jarrera autonomista eta paktistak jokalekurik gabe utzi eta aliantza berriak ehundu aldera. Eta hau lortzeko modu eraginkorrena herria ahaldundu eta hitza ematea da. Eliteen arteko akordioen gainetik, herri borondatea gailentzea ezinbesteko izango da. Herriak bere kabuz eta aske erabakitzea. Gure ustez, herri honek askatasuna eskuratuko badu, independentziarekin izango da. Eta guri dagokigu, egun erabakitze eskubidearen alde dagoen gehiengoa, posizio hauetara mugitzea. Hori da esaten genuena autobide independentista aipatzen genuenean. Getx hori dagokionean, gehiengoak batu eta erabakitze eskubidearen inguruko eztabaidak kaleak hartzeko unean gaude. Mugimendu honen arrotasuna lantzeko unean. Gerora, esparru soziopolitiko transversal hau, konfrontazio demokratikoaren eta estatuaren aldeko terminoetara eraman ahal izateko. Eta azken hau, beste batzuen artean, gure lana izango da. Beraz, arduraz jokatzea eta parte hartzea ahalik handiena izan dadin lan egitea dagokigu ezker abertzaleko kideoi. Bozka emanez, ekimenetan parte hartuz, mahaietan egoteko bolondrez bezala aurkeztuz, eta gure ingurua erronka honen garrantziaz kontzientziaraziz. Euskal Estatura eramango gaituen gehiengo horren osaketaren lehen pausoetan murgildurik gaude. Eta zerumuga urruti ikusten badugu ere, ezin dugu estropezu egin. Hasieran, perspektiba galtzeak, gure helburuak lortzeko aukera galtzea etorriko bailuke.